Ongi heldu diezaiogun abenturari ahalik eta azkarren. 1878ko maiatzaren 23an gaude. 71an izan zen Washingtonen azkeneko borroka sutsuena, gogorrena, odoltsuena. Iparraldek mamu arroka erabiliz txikitu zituen hegoaldeko gobernuak. Eta hortxe bertan bera geratu zen gerra. Baina zegoeneko estatu batuen lautada zabala, oeste, wester deitzen den alde hori guztiz txikituta geratu zen. Izan ere, mendebaldean gertatu zen lurrikara ikaragarri baten ondorioz, eraldatu zen pila bat kostaldeko itxura. Ongi. Silver City erdialdean dago, bale? Boisetik apur bat berago, bale? Eta hortxe dugu, gure abenturazale, Johnny Lasop, abenturazale harraria. Nonbait ez ditu sustraiak inoiz bota, aspaldian hil zitzaizkion gurasoak. Eta jakin gabe zergatik, baina joan nahi du kostara, itsaso barea ikustera. Portland du helburu, eta ez du gehiago atzeratu nahi bidaia. Las Kaskadaseko mendilerroa zeharkatu behar du Portlandera iristeko. Oregon oso leku arriskutsua da neguan, eta elurrekaitzek berehala estaltzen dute barrutia eta ibarrak. Esan bezala Silver City utzi du duela 3 egun eta bide nagusiaren arrastoa galdu du. Aurrerapenak egin ditu, eta bizkarzorroa jakiz ongi hornituta eraman du. Baina behin bidea galduta, Mazama mendia izena duen horretaranzko bidea hartu du. Izan ere, han badago ke adar bat gora egiten. Eta artizar bezala ibili du. Jakinik, hortxe inguruan Crater Lake zeharkatuta beste aldean itsaso barea aurkituko duena. Baina entzun ditu ere beste historia batzuk. Alegia, janaria eskasia asko dela, ez? Inguru hartan neguan. Eta asko kanibalismoari, giza jalekeriari emana zaiola. Eta gero udaberri aldera ikusten direla 4 hankatan ilargiari ulu egiten. Atxoen kondairak. Naiz eta asko ikusita jaioa garen, asko ikusteko jaioa garen, gehiegi iruditzen zaio, hala ere, gure bidaiariarentzat, gure errariarentzat. Esan bezala aurrerapen asko egin ditu azken boladan. Eta hala ere, ekaitz batek astindu du. Bere bidaia. Eta galtzera edo, behintzat, bidea luzatzera eraman du. Jolasak eskatzen digu nekean, gorpuztu edo mekanik alditen nekean eragina izango duten 2 tirada egitea. Egin ditzagun tirada horiek. Bat izango da superbibentzia. Eta superbibentzian esaten du, lau egin behar duzu tirada, baina zure bidaiaren hasieran zenbat janari hartu duzun, 1,5 kilo bakoitzeko gehi bat, gehienez 4 arte, orduan 4 ken 2, gehi 2, gure tirada gehi 2 izango du. Goazen, jarriko du, 2. Oso ongi, eta gogoratu esia maila 4, lauan dagoena.
Hortik gora arrakasta izango du, guazen tirada egitera. Bale, eta eztanda egiten du gainera, 11. Bale, tira, aztarrika ibili ondotik, fruitu lehorrak aurkitu ditugu, eta aurreko udazkeneko intxaur batzuk ere. Eta areago esango nuke gorakadagatik, haragi usainea, haragi freskoa duen animalia txikiren bat ere harrapatu dugula. Elurretako untxia, kaso. Baina hori ez da aski. Bai tripako zorrien maila mantentzeko, baina ez, akabatuko gaituen hotzari aurre egiteko. Eta hainbeste 4-5 egunen bueltan, eta aterperik gabe, berokia kaso ez da aski, jaso eta pairatu dugun hotzari aurre egiteko. Liburuak eskatzen digu beste tirada bat. Oraingoan, bale, ken lau ere, baina ken bian utz dezakegu baldin eta negurako arropa hartu baldin badugu. Eta gogoan dut, berokia eta botak izan bageti dituela. Berokia, galtzak eta, kantzontzillo luze horietakoak ere. Orduan, bai, kenbi izango da gure tirada. Baina, gurean eskatzen du sendotasuna bota behar dugula, eta gure sendotasuna nahiko apala da, laukoa, ezaugarrietan. Ea zer gertatzen da, ez da erraza izango, hotzak ederki, ekaitzak ongi astindu du gure gorputza. Venga, guazen. 3. Bueno, ea zer dioen abenturak. Vale. Vale, 3 egunez edo 4 egunez elur artean bidea egitea, nekea eragin dizu. Zure indarrak ahuldu dira, eta maila bateko penalizazioa hartzen duzu, hotzagatik. Vale, ken bat, gure tirada guztietan, ken bat izango dugu. Bueno, joko honetan ken bat horrek izan dezakeen eragina ikusiko dugu. Oso ongi, egin dezagun aurrera. Hotzak hartuta, garaiz aurkitzen ez badugu aterperik, nekez ikusiko dugu beste egun bat argia egiten. Vale, eta ara hasi gara aldapa malkartxuetan gora, eta ikusi dugu gertuago ke adar hori, Crater Lake izeneko laku baten erdian bada sumendi txiki, kaldera txiki bat. Eta punta ari dario, kea. Baina zuhaitz artean eta lakuaren ertzetik ur garden eta klaro eta urdin hori ikusteko edo ikusten duen amildegi batean aurkitu ditugu etxola zarpail zaharkitu batzuk. Badirudi ez dela inor bizi hor. Badirudi itzalak oi baino luzeagoak direla kanpaleku honetan. Badirudi berandu iristen garela. Litekena da, kanpaleku hau. Zurgin edo, bale? Aizkolarien, egurgileen kanpaleku izatea. Hemen egur asko dago Crater Lakeen, baina ez da ezer haitzen. Inguratzera goazenean, batean eraso larrian etortzen zaigu gizaseme bat, baina ze gizaseme arraroa. Bale? Indiarra dauka aurpegia, eta indiarrari josturasko beso batzuk atxizkiak zaizkio.
Suediar erraldoi baten besoak arraioa. Zer begira da. Zer aserrea gainera datorkigu eta horrek eskatzen digu tirada bat. Izan ere, honek sortzen digun izuak izan dezake mekanika aldetik zerbait. Guretzat. Ea ba. Bale, hortxe etorri zaigu indiar itxura eta gorputza enborra duen gizaseme bat, baina zera, ariz lotutako, jositako beso erraldoi eta ezin indartsuagoak erantsi dizkiote. Arraioa! Eta begirada bakarrik, zulatzen gaituen begiradak, sortzen duen izua, ez da ez, nola nahikoa. Miratu behar du, noraino izutzen gaituen. Tirada bat eginez. Benga ba. Eta, noski, ken bat, ez ahaztu. Ken bat. Oso nekatuta baikaude. Eta ahaztu gabe, 3 beni behar ditugu. Izan. Gure baitan. Bakizue, tiradak errepikatzeko edo beste hainbat gauzerako. Bale? Bagoazen. Espirit. Bale, zorionez pasatu dugu. Gutxigatik, ez du. Baina lortu dugu gure gainera etorri da erraldoia erasoan. Eta ikusi behar dugu, zer gertatzen den, konbate baten erdian sartzen gara. Txan-txan, txan-txan. Konbatean, tira, pum. Bale. Vale. Ongi, gure laguna utziko dugu hemen txoko batean. Vale. Vale. Ba hemen txe. Atera zaigu etxola horren baten atzetik. Vale. Jostura horiek oso nabarmenak dira eta oso deigarria da. Beso horiek ez datoz bat. Gizonaren enborrarekin, ez? Suediar batzuen besoak dirudite. Oh, benetan dela beldurgarria, baina hala ere suspertu egin gara eta aurre egiteko prestez bada gaude ere, erabakiak hartu beharko ditugu. Lehen baino lehen. Ongi, joko honetan ikusiko dugu konbatea nola gertatzen den. Joko honetan pokerreko kartak banatzen dira eta hoiek agintzen dute. Bale? Bale, az dadila borroka. Begirada itxua edo areago ninirik gabeko begirada galdu horrek ez du hitz egiteko gogorik. Bere josturazko beso hoiek. Bueno, az gaitezen borrokarekin. Bai, hortxe dugu Joni Lasop. Bueno, bale, az gaitezen borrokarekin. Hortxe dugu gizaseme bat. Josturaz beteriko gizaseme bat, bere ez propio ez dituen beso erraldoi eta gihartxo batzuk. Zeintzuen atzek bakarrik zure lepoa birrinduko zuketen. Indiarra dirudi. Bere aurpegi azalarengatik, baina besoak gurinak badirudi suediar baten gorputz bati atxikiak zeudela. Eta ez, indiarri dagokion azal more koloreko, marroi koloreko, ilun koloreko horretan. Eta ara badator, ikus dezagun kartek zer esaten duten eta nola gertatzen den borroka. Ongi kartek seinalatzen dute iniziatiba. Az gaitezen. Venga, banatu kartak.
Bale, lehenengoa badirudi bere txanda dela. Eta bere txandan erasoa basatia izango du. Eta elurretan, nekez egiten denez aurrera, bere 6 pausoak ezin izango ditu, 3 baizik. Bale? 1, 2, eta 3. Eta korrika jarraituko du. Korrika egiten duenez, botako dugu hau. 3. Borobilduta bera 1 izango da. Eta hori da bere txandan egiten duen guztia. Ikus dezagun zer gertatzen den bigarrenarekin. Bale? Ikusten du nola hurbiltzen ari zaion gertutik, baina gure Johnny Lasopak bere Winchester eskopeta ateratzen du. Eskopeta ez, rifleak berunezko balak botatzen ditu eta riflea eta eskopetak postak. Oso edadura zabala du eta asmatzeko errazagoa da. Orduan zenbat eta gertuago eragin kalte gehiago izango du. Orduan hortxe ateratzen du bere katu handiko eskopetak. Eta botatzen du. Eta botatzen du gaibirekin. Izan ere eskopetak badu gaitasun hori. Botatzen du. Raska. Baina, badirudi eman dio da, urrunetik tiro egiteko lauda atera beharreko eta gehi horri esker ematea lortu dugu. Ikus ezagun orain zenbat hartzen duen, eta pauso gutxi da dagoenez, bete-betean asmatzen du bere kartutxoarekin. Bale, eta batek eztanda egiten du, eta masei 2 zauri egiten dizkio. Aizu, ikus dezakegu nola bere gorputz biluzi horretan marka pila bat agertu diren eta postak bere bizitzarik gabeko giarroietan hiltzatu diren. Ikusi dugu nola belauna sartu duen lurrean. Eta nekez altxatzerik izango du, ez baditu xurgatzen zauri hauek. Gastatuko duen beni bakarra. Bale? Pum. Eta tirada bat egin ahal izango du tipuak ikusteko zauri hori. Eta gainera uste dut, espiritu tirada. Bale, hau da. Sortzi. Boala. Bale, bere zauri guztiak sendatu ditu kolpe batez, bale? Eta zauriak sendatzearekin batera zorabioa ere kendu du. Orduan, kendu behar ditut. Sekulako tirada egin du. Bale? Orduan, hurrengoa. Pum. Bale, 9, gu gara. Eta horren bestez badugu beste tiro bat egiteko aukera. Gertutik oraindik ere. Egin dezagun bat tiro. Eta gehi ez dugu ahaztu behar. 4 da lortu beharreko garaipena. 4. Venga, guazen. Ongi, gorakada batekin gainera. Oso ongi. Ikus dezagun orain zer gertatzen den. Izan ere, gehi 6ko aurpegiko dado bat botako dugu tiradan. Edarki. Guazen. Bale, 17 eta berriz ere ikusi dugu nola lehen belaunikatu arazi dugun, baina oraingoan ere suspertu da, altxatu da, eta gure deskarga osoak bete-betean harrapatu du. Ez bakarrik besoburuan baizik eta zeharka bular osoan zauri oso latzak egin dizkio, baina zauri horietatik ez da ukendu beltz bat ateratzen baino. Odolak egon behar zuen lekuan, eta kasu honetan ez du benirik zurgatzeko. Ikusten dugu nola zerraldo erortzen den hor elurretan, paf, plasta eginez.
eta bere luzera osoan geratzen da, bizkarraz gora, eta bere begirada. Elur, izotz begirada, bizitzarik gabeko begirada hori, lurrean, lurperatuta. Bere indiar koletak besterik ez dira ikusten. Oraingoan ez didazu hutsik egin, eta besarkatzen du gure Joni Lasopek bere Winchester eskopeta. Pues ezagun Winchester eskopetaren itxura. Begira zer eskopeta puska. Bai, oso ongi zaindu du. Bere aitak eman zionetik ez du galdetik kendu eta une gaizto askotatik atera izan du. Ez luke aldatuko. Ona Winchester eskopeta. Ongi. Eta hemen txegusten dugu gaurko partida. Hurren arte, eskerrik asko.